eskerrik asko ekitaldi honetara bertaratzea eta gurekin ekimen hau indartzea. Bueno, kilometro 2015 kokatu behar dugu. Urrian lauean dela gogoratu, Usurbilen eta Gipuzkoako ikastolen jaia dugula. Ikastola herriaren erdigunean dago Usurbilen ere, eta beste herri askotan ere bai. Etorkizuneko herritarrak ezten ditugu. Etorkizuneko jendartearen balorearen garrantzailea ere bagea beraz. Egunero, jendarte berri bat eraikitzeko jakintza eta balore heziketa sustatzen ari gara ikastoletan. Ikastolen lana ez da ikastola gelditzen. Jendartean eragiten du. Familietan, parketan, kalean, gure eguneroko harremanetan. Ikastolen jaia ezin du egun bateko jaia izan. Bertarako egiten dugun lan eta ahalegin guztiak egun bakarrean ezin geratu. Urrian labean jai egin nahi dugu, baina urri egunetan, astetan, hilabetetan eta urtetako oinarria ere jarri nahi dugu. Ze zentzutan, Usurbilen aurten 3 azpilerro lantzeko ahalegin berezia egin dugu. Azpilerro hauek dira parekidetasuna, jasangarritasuna eta inklusibitatea. Eta 3 azpilerro lantzeko honako 3 urrats jarri ditugu abian. Sensibilitatea, urrats praktikoak eta ezarpena. Gaur hemen, inklusibitatearen ildoarekin ari gara. Ikastolak eta Usurbiko herriak ez ezik, Gipuzkoak eta Gipuzkoako hainbat eragilek konpromiso publikoak hartu nahi dugu. Jendarte berri bat eraikitzeko lanean jardun, kontzientzia hartzeko lehendabizi, eta punta bidea egiteko neurriak hartzeko gero. Zentzu horretan kokatzen dugu hain zuzen, Mondragon Unibertsitatea, Gipuzkoako Foru Aldundia eta kilometro 2015 elkar lanean komun unibertsal bat egiteko hartu berriko konpromiso. Ikastola jarri dugu esan bezala herriaren erdigunean. Ikastolan ikasitakoa egin behar duguna da konpromisoa berriko. Eta hori da, elkarrekin egitera gonbidatu nahi zentuztegunak. Gaur hemen, erakunde publiko, enpresa mundu, kirol eragile, elkarteako ordezkariak gaude. Guk begia noski, urrien batean dakago, baina beste begia etorkizunean dakago, etorkizun hurbilean eta urrunean, jendarte zibileko inklusibo batean. Beraz gaur, elkarrekin bide bat hasi edo jarraituko dugu. Elkar eragin dizagula batera. Gantzak esan bezala, kilometroak baitan, kilometro eta 2015 gizarteari ekarpena egitea hautatu zuen, Gipuzkoak jendarte inklusio bilakatzeko. Hor, hainbat eta hainbat eragilek aldez aurretik egiten zuten lanketan, bide lagun izateko autuak. Zergatikan? Problematika hori, beren larruan, beren larrutik oso bertu pairatzen zuten zenbait guraso, ikusi zitelako, beraien inguruko zenbide, ikasle aurrek, gaur egune desgaitasunan gaia planteatzen ditzan, planteamendu orokorren bitartez, bereizkeria baztertuak izan zitezkela ikusi zitelako. Horren aurrean orduan, ikusi zuten kilometroak izan zitekela. Urratsak emateko aitzakia bat, urratsak emateko tresna bat, eta bazterkeria egoera edo arrisku hori ekiditeko abiapuntua Usurbilen behintzat. Orduan, teorizazio lanketa bat, hausnarketa lanketa bat hasi zen, zenbat guraso elkartzen hasi ziren, eragile ezberdinekin egon ziren, ikusi zuten batzula bide honek ibilbidea egiteko aukera, luzarako izango zara, kilometroak 2015 eta Usurbilen, eman genezakela beste zenbait eragile, eragileen horretan, da esparruan ikusten ibartzetako batzuk baitzik ezkera. Horren baitan, eta gure leloak egin konkubatu dutzen bat ezatearen, guztiok batzordea osatu zen kilometroakeko beste bat batzordearen artean, zehar lerro gisa kokatu zen, eta lanketa ezberdina abitu zuten. Batetik teorizazio lanketa bat, zeinetan ideia nagusi bat atera zuten, orain arte gizartean planteatzen zen gai honi hau batipat esaten dut. Hainbat eragilek bestera planteatu horren batipat orokorrean gizartean planteatzen zen gai honi desberdintasunan gai
anitzak, gizarteak ditula gaitasun anitzak, eta bi eremu tipolo osatu baino, nolaite gizarte anitz bat osatzen deula, eta arazo eta gaitasunei gizartean ari dela, eta gizarte elkarlanean, elkarren artean, elkarren diko beran neurri, denon artean egitu ditugula gaitasun hori, Orduan hortarako inklusitatean kontzeptua ikusi egin, balio hartala transmititzeko, ideonekin transmititzen egin dena, eta beste zenbait eragilek ere transmititzen nahi zutela. Alegia, denon artean, gizarte osoan artean, lortu dugu gaitasun anitza ditugunok, eskubide eta aukera berdintasuna bermatzea, eta hortarako gizartea eraldatu eta sentsibilizatzea eta urratxeko ematen jarraitza ezinbestekoa. Bai eremu sozialean, bai hezkuntzan, kulturan, institutuetan, legegietan, enpresetan, eta bar. Orduan, hausnarketa hortatikan, guk zer egin genezakeen aztertu ginen, kilometroak enbaik, peluza hori ere bai, sensibilizazio eta pedagogia lanketa baten bide, arazo edo ikus molde hori aurre egiten hasteko aukera egin da ikusi. Orduan, politikak aldatzea beharrezkoa zala, desgaitasunan gaiari aurretiko ikus molde edo pentsaketa ere aldatzea beharrezkoa zala ikusi ginen, eta hiru ere muntzatu egin. Batetik ikastola Usurbiletak Gipuzkoa, eta hiru eremu horietan ere hausnarketa lan bezala, hausnarketa hori transmititu, alegia sentsibilizazio lan baten bezala, eta urratz praktikoak ematea ere ezinbestekoa dela. Orduan esan, horren baitan, ekimen ezberdinak garatzen gabiltza, proiektu ezberdinak garatzen gabiltza, esaterako ikastolaren baitan proposamen pedagogikoak lantzen gabiltza, bertako irakasleak eta beste bat teknikalin artean, zein jarriko den praktikan datorren ikasturtean, irailetik aurrea, herriko kulturera gilekin ere antzerkitalde inklusibo bat osatu dugu, irailean aurkeztuko dunak gaien obra, kirol inklusiboen jarduerak ere izan ditugu, bai ikastolan, bai herrian, horren inguru izanik ere bai, abesti inklusiboak ere osatu dugu, gure momentutako lortzen gailun abestia, mila berren hauzetara abestuko dugu iraiak 12 musikulean. Lanketa anitz eta lanketa zabala burutzen ari gara, eta horren baitan, Gipuzkoara begira urratxe emateko, tresna proposatzea dituzten ginen dekalogo. Gaur aurkeztagoa zen, gizarte inklusiborako dekalogoa. Batetik adierazi 10 puntu horien bitartez. Nolaite, irizpide malgu batzu zehaztu ditugula, baita ere eragile ezberdinek elkarlanean osaitako batzuk izan dira, eremu ezberdinetan lanketa honekin jarraitu, lanketa honekin, eta bidea urratzen dugu esan den horrekin, ikusiteataren ikusmoldearekin, eta adierazi baita ere, dekalogo honek babes zabala lortu dira. Saiatu dira, ahalik eta babes anitzena, esparru ezberdinetako instituzioak, eragile sektorialak, enpresak, erabideak, eta hezkuntzako erabideak, babes ahalik eta babes zabalena lortzen saiatu dira, eta izan dut erantzuna ere eskertzekoa da. Orduan, gaurkoan, bide hau, gizarte inklusiborako dekalogoa aurkezten dugu, abia puntua dala ere adierazi, baina arte atxikimendu bat lortu dugu, ibilbidea lortu dugu, zabalpen bat izan du, baina seguru gaude dutatik arago, izan dituen harremanetatik arago, besten bat eragile, besten bat enpresa, besten bat erakundek ere bat nahiko luketela gide hontara, eta gide hau zabaltzeko konpromiso hartu dezaketela, orduan esan, ez dara zerbait duna, zerbait dinamikoa martua dela, eta zabaltasuna eta edapena emateko presa oro ongietorri izango dela, eta adierazi baita ere, honen garapena emate aldea, eskertu bezala, deno esan bezala, txikitzagatik, eragile, erakunde, enpresa, instituzio eta barren babesa, baina baita ere eskertu eta prestituazioa adierazi, dekalogoan irizpideen garapenean, bide lagun izateko, eta aldoetatik ere, eskerrak eta gibatuek. Eta azkenekan, gonbidatu, Gipuzkoako, Euskal Herriko eta inguruko eragileak bilara txikitzera, gure presentasuna adierazi lanketa hortan lagun izateko, eta baita ere gonbidatu
urriak lauan, Usurbilen ospatuko kilometroak 15 ekimenean, inklusitatean baita egituko dira urratsak egingo ditugun ekimenak bertatik lehen pertsonan bizitzera, emozio bertatik bertara bizitzera, kilometroak baita egingo ditugun beste ekimenak ere ezagutera, esan eskuzabalik egongo garela, eta bueno, animo, lanketa honetan, eskerrik asko berriro, eta deno artean, guztio gaitu, eta aurrera eskerrik asko, ez ere etortzea dira nahi du. Galdereiko baldin badazue da bideak,